Kaixo, ba, ni iratxe naiz, etorri naiz entre mi cuerpo y obra ikustera, Olaia Baierena Maia eta Zuhaitzekin egin duena, eta egia esan da, hunkigarria izan da. Atera naiz oso oso pozik etortzeagatik, eta ba, komentatzen nauen, ni igual nire kabuz ez nintzela etorriko, ze esaten dut, jo, igual artizentzat da, baino egia esan da ez, mundu guztiari gomendatuko dio, que alako obrak ikustera etortzea, ze benetan izan dela oso oso polita. Animat!